Kaixo Joseba, Asier naiz, gaur hemen zaudete Aiako Goiaben, eta esplikatuko dizu gure lana, alde batetik ogila eta bestetik basalandarekin egiten ditugun produktu batzuk. Gu Goiabe sukaldea gara, 2003 urtetik bai gara lanean, eta egiten dugu sukaldaritza eta ogigintza ekologikoa. Gero interes bereziak hau landare basati o castellanos silvestres comestibles esaten da horrekin. Gaur krepe berezi batzuk egingo ditugu, basati xamarrak, eta hortarako hasiko gara asunak biltzen. Hemen asun batzu dauzkagu eta erakutsiko dizue, guk hola eskuakin biltze ditut. Normalean goiko hostoa hartze ditugu eta leku garbi xamar batetik ze asuna bakate joera igual simaurtegietan eta urtetzeko. Pixka pikatzen dute, baina nik uste sanoa eta dana dela. Zirkulazioa aktibatzen du, garai baten erabili izan da bai gripea eta erreumak eta kentzeko jendea bizkarrean, oraindik ezautu kontatzen dura, bizkarrean jotzen zula asunekin. Enbar da kontuz hartu beti gora, eta asko pikatzen badute, normalean asuna hon inguruan menta belarra goten da. Eta pikau eskero, mentakin igurtzi eta kendu egiten da. Ikusten hartzen ditu goiko horriak, fresko xamarrak omardia. Oso alimento ona da. Burni asko dauka, odola garbitzen du. Eta seguro, Australian edo emango balitz, ordainduko benukela pila bat. Nola etxe onduan dauzkagun, despreziauta daude. Lehen gaia bereziena eskurradia. Irina bilakatu ditugu, eta hemen dakau eskur irina. Naztuko diogu arrautzakin ere, eta betegarria ingo dugu. Tipula potxatu, asunak bota eta egin 5-10 minutu edo uki suabe egiten. Oin asunan betegarri hau jarriko dugu. Asuna daka zapore bat, nahi pixka bakilaua gogorazten dute. Eskurrakin kafea ere egiten dugu. Aigea probak egiten, ze eskurra mundu bat aukera asko ematen dituna. Aurten asmoa genuen salto egiteko pixkat jatetxeei eta hola, baina dana pixkat gelditu danez. Eta ja gaztakin, ematen dio bere koipetxoa, berezea. Eta hoingo deguna da, buelta bat eman, berotu eta listo. Hemen krepea nola geratu dian, ezingo dituzue probau. Espero eta interesa piztu izana landare basatien inguruan eta eskerrik asko eta agur.